Historio handiko lekua da Zabondo herria, pertsonai espetetan dago eta dago jauregia. Markitos gure pertsonaia da oso nagusia, Zeledon ere hemen dago mozkorrari garria. Fabriketatik da, hiritik iesi, mendi magalean. Azken nahi bizi, unbestetan dagoen herri ederra benetan, asko jolasten dugu banan gure frontoi maitean, herria garbi mantentzeko auzolana batzutan, baina guztiok elkarrekin egoten gara gortan. Fabriketatik da, hiritik iesi, mendi magalean. Azken nahi bizi, Benxorri bat bizi zen hemen Estibaliz deinoa, 1600 urtean errezute gaixoa, baina emakumeak dauka gaur botere osoa, akelarrean bizi gara non dago abrazoa. Fabriketatik da, hiritik